Berganzoko hartzaia. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Denoi gertatuko zaigun bezala, Berganzoko hartzaia egun batean hil egin zen. Gauza da, herriko guztiak enteratu zirenean, pixka bat atondu, han utzi zuten bere etxean, bisita jasotzeko eta mundu guztia despeditzeko hartzaiarekin, eta pare bat egun pasa zirenean, gorpua hartu zuten eta hilerrirako bidea hartu zuten. Baina esaten dute, ondoko herriko ozioko pare balagun gerturatu zirela ibilaldi horretara. Eta esan zuten ezin zutela lurperatu. Gizon hori zorretan zegoela beraiekin. Eta mundu guztiak dakien bezala, inor ezin da enterratu zorretan badago. Orduan ibilaldia gelditu zuten eta pentsatzen hasi ziren. Hartzaiaren bizilagun batek esan zuen, hartzaiak bazituela mamarru batzuk igitei batean gordeta. Eta agian, beraien laguntzarekin zorroiek pagatu ahal izango zituztela. Birritan pentsatu gabe, ozioko lagunak baserrira joan ziren, bertan hartu zuten igitaia ireki, eta bertatik, 7 mamarru atera ziren. Mamarruak lanean hasi ziren, eta 2 ardi lortu zituzten. Konturatu zirenerako, ozioko 2 lagunen aurrean, 2 ardi zeuden. 2 ardi horiek hartu, merkatura eraman, eta saldu egin zituzten. Lortutako diruarekin zorrak pagatu zituzten eta esaten dute hartzaia enterratu zutela lasai asko bere herriko hilerrian. Hori bai, nik badakit Berganzo aldera jende asko gerturatu dela eta ez agur esatera hartzaiari, baizik eta mamarruak bilatzera, eta nik dakidala oraindik inork ez ditu aurkitu.